Kaixo familiak. Datorren astean proegaztea ospatuko dugu, martxoak 8-tik 13-ra, eta guretzat oso aste garrantzitsua da. Lasaieren presentzia munduan oso zabala delako eta mundu desberdin honetan baditugu eskolak behar handian daudenak. Eta solidaritza gure zutabetako bat da, eta aste hau proegaztea edo solidaritzaren astea deitzen dugu. Eta zertara gatoz zuengana, proiektu zoragarri bat azaltzera. Datorren asteko hain justu. Lasaietarrok Togon eskola asko dauzkagu. Togo da herrialde luze bat, hortxe mapan ikusten ari zeate, eta iparraldean, oso leku lehorrean, presentzia zabala dauka Lasaiek. Proiektua kokatuta dago Sabanak izena duen eskualdean, hiriburua da Paonda eta 600.000 biztanleko eremua da. Ikusten duzue, non kokatzen den, leku desente da oso lehorra, eta orduan zaila bizitzeko. Saietarron presentziak 50 urte baino gehiago dauzka eremuan, eremu horretan badiraia 50 urte saietarrak bertan gaudela, eta urte guzti hauetan 70 ikastetxetik gora eraiki dira, eta oraindik ere erantzun berriak ematen gabiltza behar berrietara egokitzeko. Proiektu guzti honen helburuak lau direla esan daiteke. Izango litzateke alde batetik LH-ko formakuntza ziurtatzea haur guztientzat, nutrizio zerbitzua eskaintzea, klima aldetik oso eremu zaila da eta orduan gozete garaiak luze xamarrak izaten dira. Gero oinarrizko osasun zerbitzua ere garrantzitsua da eta ur hornidura zuzenki erlazionatuta dago goiko helburu horrekin. Lau horiek izango genituzke. Ezagutu behar da pikin bat zein den inguruko familien ezaugarriak. Alde batetik familia bakoitzak 7 seme-alaba izaten ditu, bataz beste. Biztanleriaren erdia 15 urtetatik bera dago. Eta ikasle kopurua, beraz, erraldoia da. Gainera handitzen ari den kopurua da. Eskola hauetako helburu nagusien artean dago egunero otordu bat eskaintzea aurrei. Bazkaria izango litzateke. Askok izango duten egun osoko otordu bakarra. Saileko 70 eskola hauetara doazen ikasleen artean urtero 200 hildako inguru zenbatzen dira. Saiestu litezkeenak osasun arazoengatik izaten dira. Gosearekin loturikoak, gaixotasunak egoki ez sendatzeagatik loturikoak, eta gure erantzuna izango litzateke higienea nola zaindu irakastea, bai ikasle eta gurasoei, sendagaiak banatzea, neskak eskola eta ura funtsezkoak dira ere. Togon ohiturak dio nesken ardura dela ura familietara helaraztea. Lan hori goizeko lana da. Orduan neska askok huts egiten dute eskolan egunerokotasunean. Erantzuna zein izan da Lasaieren aldetik, putzuak eskoletatik hurbil sortzea, horrela neskak eskolara joan egiten dira eta goizetan eskolak amaitzean putzutatik ura hartu eta beraien familia eginkizuna bete. Aurtengo proiektua 2 zutabetan banatzen da. Alde batetik eskoletako irakasleen formazioa hobetu, 10 irakasle nahi dira ikasturte oso batean formatu, eta bigarrena eskoletako jantokiak doain eskaini. Zeintzuk dira eta zenbat onuradun zuzenak, beti ikasleak, bai? Irakasleen formakuntzagatik 1200 ikasleengana iritsiko da laguntza, eta 56 eskolatako jantokiengatik 10.200 ikasle. Zein da kostua? Irakasleen formazioak 11.500 euro eta eskoletako jantokiak 20.000 euro. Denera 31.500 euroko kostua izango luke proiektu honek. Hemos promocionado desde el colegio al país. Quizás no lo veamos en el presente, pero en un futuro sentiremos que las generaciones que han pasado por aquí han llevado algo que contribuirá para el país y para África para cambiar. Ez ditugu haur guzti hauek ikusten,
Ez, baina hor daude, egunero beraien zailtasunei aurre egiten. Eta guk sailetarrok beraien aldamenean egon nahi dugu. Esku bat bota dezakegu, guk ere bai. Eta zuk, zer aukeratzen duzu? Laguntzan parte hartu nahi duzu? Ba begira, hona hemen zenbait aukera. Egin donazio bat. Zertan erabiliko dugu dirua? Ba jakin ikasle baten aste bateko menuak 5 euroko kostua duela. Hilabete bateko menuak 20koa. 3 hilabeteko menuak 50 eurokoa. Eta irakasle baten hilabete bateko formazioak 100 euroko kostua du. Eragin zuzena izango du zure laguntzak pertsonengan. Urtero bezala, zuen seme alabak sobre marroitxo bat eramango du etxera donazio hori egin ahal izateko. Egin zaitezke bazkide. Bideoaren deskribapenean proegako bazkide egiteko esteka aurkituko duzu. Eta mundu eder baten eraikuntzan eragina izango duzu. Mila esker, Sailetar familiko kide izateagatik. Aio!